Txikitazaleak egunon azkainen gaude, Jean-Louis Iratzoki diseinatzaile famatuaren bulego ondoan laborategi bat dena ideien laborategia alegia. Azken hamarkada honetan, gizon horrek markatu egin du altzari gintza, beti ere bere lankideekin zeren eta kolektiboa lehen lerroan beti ematen baitu. Komunikazioa eta kreazioak izanen ditugu aipagai egunko saioan. Opa! Egunon. Egunon, Jean-Louis. Egunon, Allende. Mil esker gure ekipa hemen harturik zeren eta baitu bultia bat zurekin egon nahi nuela, zure retratua nolabait egiteko. Baina lehenbiziko galera jakin nahi nuke, nor zaitudan beraz? Aita zurgina zen eta obiektu zaharrak eta gustuko zituen. Ama dendaria zen, moztu iten zituen, patroiak eta beraz bai. Unibertso hortan handitu geha, baina gero bidea luzeagoa izan da. Eta bide horrek eraman zintuen Paris aldera Bull eskola egin zenuen. Bai, aspaldi du hortaz, baina bai. Bull eskoletik pasan nintzen, barne arkitekturan, gero Madrilera joan nintzen eta diseinu industriala egitea. Eta gero urte pare bat pasanen Ego Ameriketan, Brasilen eta Argentinan, eta gero itzuli etxea. Herriak deitu zintun? Bai, herria barnean dugu, eta beraz beti da nideak banakien eta itzuliko nintzela eta zerbait egiteko asmoarekin. Baina bide bat bada hori egin arte, gauzak ikasi berdea. Egia erran, diseinua askotan gaizki ulertzen da, uste izaiten da forma bat dela edo kadirat, baina diseinua gauza askon erdian bide gurutzean da. Ekonomia de batetik, baina jakintza teknikoa, merkatua, arte mundutik ere, orduan bide gurutze batean geha eta datu hainiz tratatu inbehar dira. Hortako gira talde lana aipatzen delaik, jakintza desberdina, buru desberdina dira, eta horrek du aberastasuna sortzen. Bakarrik gaitu naiz urte batzuez, baina gaur egun Ander Lizasorekin behaz ari naiz, elkar Iratzoki Lizaso eta estudioa montatu dugu, eta baditugu hor kolaboratzaileekin gurekin. Eta zuen lanak, obrak, ikusten alditugu, beraz, miarritzen, besteak beste, Itsas hirian, Bordaleko Arno hirian, Pariseko LVMH delakoan, Marseillako Musem delakoan, mundu zabalean. Hemendik mundu zabalera bai. Dena, kasik toki berean baduzie, han gune bukoriko bat, nun ideiak sortzen diren, eta bere ala, txomini esker, beraz, gauzatzen dira ideiak ez da gaizki. Zera, 100 metrotan. Bai, justu, kontua hori da. Ideiatik materializatzera alik eta azkarren eta era errexenian itean. Ez gaude prezisioan, detailetik urrun gaude oraindik, baina hemen bertan eta gaina txominekin aitzia bikaina da. Ideiak azkarki forma har dezaten. Ibone, Maider, Txomin, zu, Jean-Louis, talde guztia lanian sorkuntza kolektibo batena da. Bai, azkenean ideiak beti txinparta bat dira, baten buruan edo bestian, baina elkarrizketa batetik garatzen dijoaz, eta emaitza beti da aberatsago, ez da baten ideia hasieratik bukaerara ez da gutxi gore. Hemen zura dugu ikusten, baina ez dugu lantzen aldugu plastikoa edo marmola, behaz aipatzen dugu zu jetegi marmoleri politori.
eta erretegirekin marka berri bat sortu du, pasagea barne arkitekturatik, kolekzio batera erretegik bere marka sortu du. Eta zokoaren zatari girelaik, ari gea bulego mundurako, beraz beste eremu bat. Peio, beraz, egunon eta mil esker, ekipa harturik hemen ere bai, zinbestekoa zen, eneritziz, hemen izaitia zeren eta emblematikoa behita. Gure proiektua zen herrian lan, herrian bizi, hori zen. Gure aitzinakoak anitzetan, estudio ondotik joiten ziren kanpora lanerat. Eta bon, beraz, ikusten duzu bezala, proiektu militantea zen, militante ekonomikoa. Ez genakien gauza handirik egiten, baina nahikeria baginuen. Eta nahikeria handia, eta nik orduan ere hasi nintzen eskolatik ateratzean kooperatibietan lanean hori agasaten. Mondragonek. Pixka bat hango giroa eta hango espiritua ikusteko. Eta gero hemen hango lagunekin lortu ginen hemengo proiektuari. Hasi ginen egurra lantzeko, muble txikiak eta aulkiak egiteko merkatu hortan. Eta hola hasi zen gure proiektua, eta dena nuen egiteko. Zerotik hasten zen, zero. Lehen, tradiziozko mubleak eta bazuten noski beraien balorea, egiten zen dituzten hemen, klasiko, neoklasiko, rustikoa ere momentu batean izan zen, baina merkatuak beste zerbait galdetzen zuen, garaikideak diren altzarien egitea. Eta aize izan zen horren bigurgunea zea? Bai, 2005 ikusten genuen, mundua aldatzen ari zela, kanpotik hasi zen anitz material sartzen, anitz produktu, eta gero muble gintzen, grizan zen, eta ikusten genuen gure geroa lanjerian zela. Gure munduan, mublea gintzen, anitzek joan ziren kanporat egina zela. Gure kooperatiba izanez, eta nahiz hemengo enpleguan egin, nola joan gira kanporat. Joan nuen suertia ezagutzeko Jean-Louis, eta Jean-Louis galdeginakon, behar duk zerbait egin. Elgarrekin. Beldurik ez zuten. Bazen are talde bat, kooperatiba bat, gai zena elkarrekin lanean aitzeko, eta peiok bereziki, beldurik bat ez. Guetzat izatu da, olako ateat idekitzea, eta orduan salto indugu. Denak batean, soberak dena jakin gabe, baina indugu pausuz pausu, salto hori, eta gaurko alki sortu arte. Zena izaz, eginez ikasten da, beti bezala. Einaut beraz, segitzen du alkiren abenturak nolaz ez, erronka berriekin, eta zaila balien bada zerotik hastea, ez da bete aize ere, segida baten hartzea. Egia da erretxa ez dela, baina biztanda aipatu dituzun ideia horiekin, sustraiak orain alkik azkarrak ditu, bai nortasunan, bai produktuetan ere, eta beraz orain da segida bat eta garapena segitzeko asmoarekin, bai. Gero eta ezagutuago ere izateko, etapa handi bat orain pasatzen ari gira, eta erakustoki bat, showroom bat irekiko dugu, martxoan, helduen hilabetean, Parisen, Marge delako auzoan. Eta munduari irekitzeko ere beste tresna soragarri bat. Gaur egun gure produktuak banatua dira mundu osoan, gutxi gora bera erdi Frantzian, eta beste erdia munduan, hurbil izan daiteke Europan, baita gero, baita Australian edo Asian ere bai edonora, joan daitezke bai. Linea hori
firmatua, izenpetua den ikusten da berehala, Jean-Louis hortikan ibiltzen da, Ander noski, eta ziek alki hor. Hori egia da, urteetan egina izan den lan horrek, nortasun hori sortu duela, eta lotura bai design aldetik Iratzoki Lizaso, baita alkiren jakitatearekin ere, eta egia da, produktu eta kolekzio guztiek badutela bai nortasun eta kohesio hori, segida bat bezala da beti, eta beraz bai ezagutgarria dira alkiren produktuak gaur egun. Produktua bakarrik ez da gauza hondik. Ez du palanka efekturik produktuak. Enpresa bat sortzeko edo animatzeko. Azkenean behar duzu kondatu, ahal bezain ongi, ahal bezain justu egiten duzuna. Aspaldi du elgarrekin ari girela miton beraz hemen Tolosan. Eta hola sortu da beraz lanka deitu kolektiboa, egan dezaket? Kolektibo bat da, hegoaldeko eta iparaldeko jende batzuek asmatu dutena, eta lankaren helburua da, enpreseri proposatzea, beren marka egiten laguntzea. Orokortasun batetan berekin lan egitea. Markaren barnean ez da logoa bakarrik marka, ez da produktua bakarrik marka. Marka da hainiz gauza. Eta enpresa batek behar duena du ekarkizun desberdinak. Bai irudi mailan, bai komunikazio mailan, bai produktua, bai estrategia mailan. Batzuetan diseinua egiten da alde batetan, beste enpresa batek ere maiten du komunikazioa, eta azkenean gauza horiek galtzen dira nonbait. Eta hor, gu kolektiboan izanez, elgarrekin lan egiten dugu, jakinean gira. Orduan, lanka da Iratzoki Lizaso, zu, Poxolu Ibon, eta baita ere, beraz, mito. Beraz, mito, zer da, gaina, hitz berez oso ederra da eta esanguratsua. Alde batetik mito errelatoa edo esan nahi du, eta gu nola narrazioa kontatu edo egiten ditugun, zentzu hori baduke, baina bestetik gazteleraz mitoa edo buztan luzea da, txori bat, familia moitzen dana, Europa mailan, eta gu beti estudio bezala egia da, familia beti oso barnean izan dugula, ez da, bai, gurasoekin, osabarekin, eta, oin lauanaiak gaude, baina dena elkarrekin, horregatik. Biziki importantea da, denbora asko pasatzen baduzie ere, bezeroekin, bezeroak bilakatzen dira lagunak. Zuek ez duzue lan egiten horrela, pam, banator ideiak dituzuen oske, baina saiatzen zarete ulertze zer nahi duten. Ez dugu ere publizitatea egiten, baizik eta gaude nolabait estrategia mailan markaren inguruan gertuago, eta hor badaude alde batetik denbora, esaten dugu, prozesuak luzeak dira, ezakit, olako prozesu baten beti esaten dugu, erditze bat da, haurdunaldi bat bezalako denbora egon daitezke, esan nahi dut urtebetekoak edo bizpahiru batzuetan, hori da. Hor badago beste puntua dela konfidantza lortzea. Korapiluak badira eta zuek gauzak erresak bihurtzen dituzu. Korapiluak beti badira, zenta zure burua definitu nahi duzulaik, ez da gauza erresa. Esplikatzeko zer ziren, marka gisa, jende gisa ere alagia. Batzuetan da, belaunaldi batetik besteat nola pasatzen den enpresa. Eta gu horgea, erdian, transmisio hori lagundu nahian. Beste batzuetan da, aktibitatea aldatu behar da edo diversifikazioa bilatu behar da. Hortan laguntzen dugu. Beste batzuetan izan da, kolekzioak findu eta komunikazioa, eta hortarako ere eki esartu da hemen dezagun gure taldean, komunikazio eta sare sozialak guztiak eta aktibatzeko. Azken bidai bat egiten dut, zuei galdera baten egiteko azkena hemen behintzat, nola elkar ezagutu zenuten? Aspaldi ezagutu geha, Eneko eta Mikelen eta Burasoak nik behintzat ezagutu nintuen, argazkilaria zien, hemen ADN, hemen historia aspaldikoa da.
Zeratzen gaude, Treku deitu enpresan, beraz, benetan Gorka mil esker, etxeko ateak idekirik. Hitz batez, Treku zer da, famili enpresa bat. Familia enpresa bat, bai. Treku nire aitonak fundatu zuen, 1997. Gero hasi ziren nire aita eta nire osaba enpresan, eta guain gaude nire lehengusua eta ni. Errelebo naturala esango nukenik. Eta beraz, enpresan 60 lankide zirezte? Hori da gutxo? 60, bai. Ez da gaizki ere? Bai. Beraz, Jean-Louis, nola ezagutu zenuten elkar, nola hasi izan zuen lan hartze hori? Ezagutu gea bianai argazkilarien bitartez, Josean eta Michel Martinen bitartez, 2005 edo inguruan hor. Anderrekin kolekzio bat zure egin ditugu, beraz... Sortzen dira prototipoak eta Trekukin bereziki esango nuke askotan hortan zentratzen dugula. Marrazkitan baino gehiago askotan gustatzen zaigu fisikoki objektua aurrean ikustea eta bere aurrean eztabaidatzea. Beraz bai, beti ongi da fisikoan eukitzea. Trekun bada exigentzia puntu bat hola kalitate mailan eta detaile mailan oso importantea guri hainiz gustatzen zaikuna. Eta hortako denbora pasatzen dugu guainari gehamentzagun kolekzio bat eraikitzen, baina egin ditugu ja, ezakit, 5-6 bilkura eta bururaino ere maiten dugu, denak kontent izan arte. Produkto berri bat ateratzeko denbora luzea behar dugu. Nire lehengusua ere egoten da bileretan, zeratik gero hemen fabrikatu behar da. Eta berak daki produktu berri bat hemen errez fabrikatzen aldan edo ez. Nik ematen dut komertzial ikuspuntua. Azkenean hemen fabrikatu behar da eta azkenean saldu egin behar da. Guain saltzen dugu 50 herri baino gehietan, Frantzia da gure bigarren merkatua. 3. merkatua da Estatu Batuak. Gero saltzen dugu oso ondo ere bai Belgikan, Alemanian ere bai. Hemen gaude Iruran, Tolosaldean, eta esaten zenun 10-20 kilometrotako radio baten enpresa guziak dituzuela, asmatzen dituzuen, eman dezagun, prototipo haiek badira, mahaiak, altzariak, dena hemen egiten aldela, Euskal Herriuntan, Gipuzkoan. Duela gutxi hitz egiten genuen Londreseko diseinatzaile batekin adibidez, eta esaten zigun, ez da, beharrituta zegoen jakitea hemen egurra edo metala edo aluminioa edo injekzioak edo lantzen diala, ez da, eta hemen badago jakintza hori mantentzekoa eta lantzenkoa, eta beste lurralde askotan galdu egin dana. Hemen suerte hori badaukegu eta mantentzekoa ere. Hemen hala ere badaukegu, ezagite, Europa mailan edo ekosistema bitxi hori, bai dagoela Italia iparraldean edo Alemaniak zonalde batzuetan, baina hemen Euskal Herrian ere. Beti fabrikatzen alda Txinan, baina proiektua bali da aberastasuna sortzea, jakintziari gabe, industriari gabe edo eskulangintzari gabe, ezin dugu deus sortu diseinu munduan. Beraz guretzat luxu bat da, tubo bat behar dugula pleatu edo aluminioa injektatu edo ere anakronismo batzuen bila joan, esku langintza lehengoa saskigintza ere baliatu izan dugu gure lanean. Baditugu hola joko frango egiten aldirenak behintzat hemen.
Yep. Josu. Kaixo, Kaixo. jende, txaldeon, Baita zuri ere. zer moduz? Ondo, baina harrituta, hau dea Euskal Herriko obiektu bat. Hau da top naranja, Sanchezkik eginiko produktu bat, egitartuko dugu. Bere garaian, hartu zuten patinak, patin normalak, hanketan jartzen ziren patinak, eta tabla bati erantzi zioten, eta sortu zuten patinete bat. Sánchez Eski familia. Ados. Sanchezki. Eta estatu batuetetan eta hemen Euskal Herrian garai berdinean sortuak izan ziren. Eta garatu gehioan, esan didazunez. Bai, garatu gehiagoan, hemen zoritxarrez gutxiago, hemen oraindik orain berriz ere pixkat moda ere etorri da, eta berrikuntzak ere, baino hau da originala, hemen sortutakoa. Sanchezki. Eta, modelo bat balitz bezala? Bai, Argazketan baditugu, hartzen duzu argia zaintzen noski. bai. Oain egera hemendik entzako proiektu eder bat egiten, badira hemen 50 produktu ikoniko, badira Sanchezki, badira Las Eta hau- Tres Tetaseko zatoa, Hauxe, Iruñako famatua. bai oso famatua, ikonikoa, festa hundietan ikusi egin da, ezta? Eta, bueno, diseinun aldetik oso berezia, larruz egina eta jun ginen bertan eta oso produktu politia. Eta diseinun aldetik oso erakargarria, ezta? Orduan, Euskal Herri anitza da, eta hor ikusten da zinez. Bai, ikusten da, ezta? Begira, ze desberdintasunak eta bai, ez badiduri ere Euskal Herrian eginak dira, bai. Hemendik liburua kolektibo baten fruitua emaitza dugu. Ekip partaide zirazu, honen harimetako bat. Zer adierazi nahi izan duzie, honen bitartez? Konturatu gira Euskal Herriko memoria kolektiboa orokorki nahiko eskasa dela. Entitate desberdin batzuetan zatituak gira eta hainitz notatzen da hori. Azkenean, ohartzen gira Nafarroan oso gutxi ezagutzen dela Bizkaian iparraldea, bereziki industrial eta eskulangintzan. Eta nahi izan dugu obiektu horien bidez, selekzio horien bidez, Euskal Herria desberdinki konturatu gira ere industria mundua eta kultura mundua nahiko separatuak direla, bien artean muga bat balitz bezala. Guk kontrarioz diogu biak oso lotuak direla eta obiektu hainitz liburu hortan ikusten dira, naiz eta industrialak izan, kulturalak oso azkar bilakatzen direla. Idazteko manera. Sortu da, hemendik deitu beraz, letren Tipografiaren sorrera, ezta? Bai, proiektua hasi genunean ere nahi genuen alde batetik iraganera begiratu etorkizuna bultzatzeko eta planteatzen genuen nolabaiteko identitate proiektu bat edo sortzea, ezta? Eta hor sortu zen aukera tipografia egiteko eta hasi ginen, baina gero jarri ginen kontaktuan Inigo Jerez, tipografia lantzen duen eta irakasle izan den lagun batekin eta horrela da, sortu dugu. Eta beraz, 51. Euskal obiektua dugu. Bat, liburua 51 eta 52 igual tipografia. Bai. Ederketa hemendik beraz, deitzen da, hemendik sortu baitira gauzak. Hasiera batean nik pentsatzen nuen, hemengo obiektuak, hemengoak, baina, geldituko baitzen gehiegi hola, mugimendua behar zuen. Hemengoa dira, alde batetik, hemendik egin nahi izan dugu, guk, hemendik ere abiatu dira gauzak, eta hemendik egiten dira lehenik hemengoentzat, baina baita ere kanpokoentzat. Beti idekiak izan gira, hau ez da herri txiki bat, hor egon dena, hau izan da pasai gune handi bat, beti idekiak izan gira mundura. Mire esker benetan, mezu baikor horrekin bukatuko dugu. Etorkizunari begira, eskertzen ditut emankizunean parte hartu duten lagun guztiak, laster bat eginen dugulakoan nagoan artean untsa bizi,
izan ongi, aio.